Aizu, zertopatu dudan, Biarritzera joateko oferta bat, etxe batera, ezagutzen ez dugun jendearekin. Ostras, ziri ja hona. Baietz. Zatu da zabe joar. Bai, etxe bat lortuko du. Oh my god, zora garria. Kaixo. Kaixo. Zer, zuek zarete hona Biarritzera etorri zaretenak etxe batera, hau da pasatzera gure? Bai. Ah, bale, bueno, ba, aurkeztuko gara. Gu, Parisetik gatuz, eta gure izenak Jule, Irune, eta Noia. Kaizo! Niko guaikoa naiz, eta nire izena nahi gara. Eta nire mezikako, andale, andale, eta nire izena, onditza. Kaizo, gu, Zeriatik gatuz, eta Joar, eta... Eta Noia gara. No, no, kaizo, ni Paula naiz, eta okra natekar. Hello, nire izena Ariane da, eta estatu batuetatik nato. Izenak apuntatuko ditut ezagazteko. Ba, ez dakit, ideiaren bat? Nire herrialdean lagunekin Ouijara jolazten gara. Ah, bai, espirituak inbokatzeko jolaz hori! Bai, bai, guazen jolaztera horretara! Venga, ba. Eguneko azu? Bai. Hau da kamerino? Lehen aurkitu dut. Ba, jarri denak atxan gara. Zeber duka. Galdetuko dut, ea espirituren bat da dagoen, bai. Espirituren bat dago bela honetan? Ah! Zerbatzen dut! Zer gertatu zen atzo gauean Paulerekin? Hiru gutxiago.